Argiaren podcastak. BTN, berezkoa eta naturala bideo podcasta. Kultur munduko jendea eta aktualitateko gai randomak. Aner Euskitze, Oiana Arana eta Ize Aranak aurkeztuta, BTN, bi astelenean behin argia.eusen eta plataforma guztietan. Beranduegi. Marxismoa, konstelazio familiarrak, crossfiteroak eta beste flipau batzuk. Gutxi garagardoa eta irabazi zure soldata, ezaz. Nik? Espaldiko zen moduz, abeltzai. Hemen, soldata irabazten nire. Zu bezala. Bai, nik erdixako barraukot, hilabete honetan, Baten kalein eben. Eta hori erdixa da. Bai. Ze? Nik alergia got. Trompeta ik jotzen dek. Bai, alergia da got. Eta nola da, animalistak ez, baizik eta bestiak, landarian alde dauzenek. Erroko ondo Bai, errekondo zaleak. filikoak. Jakobistak. Peña horrek, ni bezalako jentea gorrotatu egiten du. Esaten dugunean kritikatu egite dituduen graminiak eta hola, ez? Eta Peña faten da muerte defendatzea. Ba, arazoak ez du graminiak. Graminiak ez duela arazoak bere buruarekin. Ez duela arazorik. Zer egiten insinuatzen, ni dauko dela arazoa? Segurena bai. Baina txunga da. Edo agian zure gurasoek. A ber, Euren eskema mentalian, graminiak zure aurreti dauz. Claro, Jakobistan ikusten dutik? Baina, erosin landare da, gure... Bueno, igual ez da gure gainetik, igual da, gu parez pare gaudela. Aurretik agian bai, gainetik ez. Aurretik, mundu honetan haiek daramate guk daramagunaren ez tegizeko puro esan. Isa. Bai, hori da, isa urte gehiago. Isa urte, 1000 urte gehiago. Isa bastante da. Bai. Asko da. Orduan, beraiek asko sobeto egokitu daude mundu honetara, eta beraz alergia baldin badiozu, zu zaude gaizke gina. Jode, baina orduan zagitz individualizatzen nire patologia. Igual kolektiboagoa da. Kolektiboa da. A ber, gurasoak intzak gertatzen da, hor zu bagitzu zerbait. Gurasoak? Gurasoak aipatu itozu. Badago alergia eta gurasoen arteko relazio... Nire semea graminiari ere badiola alergia, baldin bada hori. Seme alabak, dia, ez lotura, alergia eta gurasoen artean. Bueno, sortu zaituen horrek izango du zure alergian zer ikusirik, gaizke eginda. Bale, horregatik. Bale. Oso ze, ez tekit. Bueno. Umeak beti ez gaixorik, ez? Beti ez. Ja, ez duk zenian, ez? Ja. Baina horre, egisa da ebez jakobista idea? Bai. Zerbaien arrazoia dakoila, gauza batzutan landariak gu baino komplexua badia, Ebez, genetikoki da erreproduzitzerako orduan gu baino komplikaua badia. Sexuei buruz agitz? Bai, egisa dakoi, igual metodo ezberdinak erreproduzitzeko. Bata aldela izan, ez tegizu, polena hortik barreiatzea, beste bat aldela izan, lurran bitarte, beste bat, ez tegitz. Artista dira. Bai. Irakurri dut badagola marmoka bat ieskorra dena. Ieskorra? Ez da nahi hiltzen? Ez da hiltzen, laguntzen badiozu hiltzen bai. Alega, jaten baduzu, edo erdibitu, hiltzeko joera daka. Marmoka? Marmoka, ja. Bakitu zera marmoka? Ez dakitzu, ez? Ez da gaztun bat, ez? Ze landare mota? Landare Edo bat. belarka da o zuaitza, a ber. Belarra. Zuaitz bat? Ileskorra? Ez, animali ba. Marmoka, Marmoka. Ez izango da ieskorra, marmoka. Bat bai. Bai? Zahartzen denean, ez dakize hostia gertatzen zaion barruan, egiten diola hor bilirubina egotzen zaio, eta berriro gaztetu egiten da. Pim-pam partida da bezala. Oindela gutxi agertu zen berrian, artikulu bat, izaki bizunak asko bizi dienak, eta hor, zuk hortik ez duzu eta? Ez. Ez, Ez dakin hon, baina, ingeles ez dakitze. Vale. Ostras, irakurren nuen bai, delfinak edo tiburoiak ez dakit. Ez dakoela kantzerra, minbizirik. Izurdek? Bai, izurdek, ez dutela garatzen kantzerra o inbizia. Ez da biako azukarra jaten? Ez da gitzatik. Kubatarrek ere, ez, bitu zenbat erretzen duten, eta kabroiak, zenbat bizi dian. Ja.
Bueno. Igual ez gauze, lehenengo postuan hor Izaki biziduen artean. Eta zenba garenean gauz? Zeintzuk? Gizakiok edo arraza ariokok. Arraza ario. Erantzun? Ez da politiko gizuzena. Gu arioa gara, aria. Spoiler. Kaukasiarrak. Kaukasiarrak. Ia, uste dut gaur egun be, Hori ere, segurazki langa joko du horrek. Bai, nik uste dut, nunbaiten entzun neuen, ja, hori ez da, ja. Ez. Bastante naztuta gauz, ez berez, bai. Naztuta? Eta gano daku jatorri bera. Nun esartzen duzu, mendik aurrera gara kaukasiar. Osa, dano baldin bagatoz Afrikatik, ez? Ja, bueno, nahi arrazatekoa, Nuga hartzen duzu. Animalia guztiak ere jatorri antzeko esan gote, ez? De hecho, Izaki bizidun danak jatorri bakarra daukagu, eta izen badauka. Eta unibertsoa, segurazki... Hori bezaten dute. Bai, de hecho. Beraz? Lehenko Izaki bizidunan izena, Luka. Entzun duzu inoiz? Ez? Last Ultimate Common Ancestor. Luka. Luka da, lehenko zelula, eta horretatik, gatoz guztiok, supuestamentian. Ja. Hortik. Potzu batetik. Ortodoxia zientifikoan arabera, gero heterodoxuak behar eta... Lukatik, gatoz. Gure aitonamona, hola, joan da, ja ez da aitonamona, baizik da, bat. Eta bat zehatza, non dago? Non? Bai. Potzu baten. Bai, salda baten, ez? Bai, ez dute berreskolatu putzutik. Eta gait, nik ez... ba. Igual hilda ongoa, ez? Hortik egongo dira, Luka ezberdinak. Utsi ezkero evoluzio nahi ez? Igual mendik milioi urtetara. Kao, bainzka hori gara guru. Ja, bueno, baina, etengabe egongo dira Luka berrixak ala, goaz? Sortzen, zerotik. Modric. Kimikatik organikotasunerako salto hortan denpora guztia bizitza sortzen nahi duzu esan? Ba, igual, ez dakite, Ez aldi da berriak sortzen? Ez? Sortuko zean. Ortodoxia zientifikoan arabera... Bakterioak eta virusak, feijo. Ez? Feijo. Berriak. Zero, baizea, ez, nire palo esto, hola guztiot, Garatu. Ni garatu? Denok. Bakterioak eta virusak eta hori ezaldia berriak sortzen. Boi sortzen badira? Berriak, espezie berriak, baina ez inorganikotasunetik organikotasunerako salto etengabe eta egunerokotasunean. Venga, pon, sortu. Vale. Espatxada gehiagokin. Denbora. Aztertu, eztabaidatu. Eskori, etengabe gertatzen da, organikotik organikora. Hori da, organikotik. Frutaren eltsoa, edo, eulixa, frutatik sortzen da. Horitxatzu etxean pasau sekula? Zagarra janda. Eko ziguela, igual, frutia erdi ustela, eta repente eulixak sortu iken diala. Sortu iken dia, zerotik, ez? Bai. Ja, oize. Landare batetik animali bat sortzea da, orduan. Zer izango zuen barrutia. Tipo Kinder Huevo. Gero batzuk esan dute bai, ez zela Luka bakarra egon, seguramente Lukak egongo zirela. Hori heterodoxoak hori izan dute. Bueno, baina esan da... Bai. Asiera hona da, Asieren asieraz. Bai. Eitzen dugu eta ondo dago. Hombre, eko beste tema da zuko esan duzuna, Big Bana da hori baino lehenago. Big Bana baino lehenago zazteagoan. Etxotik Lukak etzuen Big Bana sortu. Big Bana eta gero etorri zen Luka. Eta Big Bana aurretik zazteagoan. Ezereza. Zer da ezereza? Ustasun kuantikoa? Hasta que ezereza. Baina, ezer da. Gure zerebruak ezin hau hori pentsa. Baina esan bai? Esan bai, egisa da. Esan du. Bai. Itza duen guztia ez, izena duen guztia bada. Bada, baina guk ezereza esaten badugu, ja ezereza berez ez da. Orduan? Baina bada, utxa ez, oteiza... Ustasunaren teoria, ez? Ustasuna eta honeiz eta oiztak, zela zian. Bai, ze horri ze? Beti ateatzen duzuta oizmoa. Ontan, seguro, ustasunaren kontuta, zer esan zuten, taok. Bai, baina, ez da, siesta bota dut nature horretik autobusen. Gaur egun ja ez da duz, Bigobanaren... Non bota duzu? Negazionista. Lehioti bera? Siesta? Erorien gizit. Gaixua peratxoa muten eben, autobusean, alergia zelepo. Bai, muy txiki bat bezala, maskuki. Alergiaz lepo hori punktalde baten izena, ona da. Zer zauzu, gaur egun ez duzula, Big Banan negazionistak? Ez da usala. Garatu? Ja, primaz
konsenso bat dauela horren inguruan, Big Bana... Bai, ez dakit. Eta kreazionistak izan dabe. Big Banetik sortu dela bai. Orduan hor ustartu egin da. Nola baiteko kreazionismoa eta Big Banismoa. Igual inkorpora guen jau, Big Bana Jesukriston... Bai. Aurretik. Big Bana Jesukriston aurretik. Ez da konsensu ez, atik ordu terraplanistak eta mundu hortan asunto diferentia. Horreko eritzule gauza jota guapua, dala, pentseiken du ez historia, más o menos, Kristo aurretik eta Kristo eta gero, ez? Bai, batzuk. Kristo bizizan bitartean, zala, Kristo bitartean. Kristo bitartean. 33 urte zen zuzen ere, ez da? Kristo bitartean. Eta gara igota nola ez da zuten? Kristo bitartean. Ez ekiten ze urtetan bizizien, ez? Eta Kristo aurretik 400. urtean, ze zen zuten? Ze urte da, eta ez, 450 Kristo aurretik. Adibidez, Aristotelesek eta zuk peina hori kontrolatzen duzu. Por cierto, ze moguz, zure azken txampa? Ondo, ja, pasau da. Ego gorra izan da, baina, bueno. Filosofo eza bain? Ondik ez. Arnotak zezatu ez da indak itxo. Zuek ondo. Desbiekin zabitze. Claro. Larria kanpora. Baina zu Aristotelesen nivele ez da egizten, ez? Bueno, gura bez. Motzak zian gauza askotan, Aristoteles eta Platon da honek, Motzak? Bai, pitxin bat, Eskasak? Oso, mitiko pertsona horrek dianak jota inteligentiak, baina garrik eremu batzutan. Eta ero, kojo beraktan dianak beste. Osa, filosofikoki edo, pentsamendu logikoa, abstraktua, sistematikoa, lo que sea, oso genio batzuk hortan, baina gero, nik imaginekin dut, tipo Julian Jantzi. Oso una dena... Hortan. Konkistologo. Bai, oso una... Bueno. Eta beste guztia. Ez baina, estilo, nik ez dut imaginekin Platon tortilla bat ditzen etxean. Gare hartan esan. Anakronismo historiko bat injuzu hor. Tortilla karlistek esmatu zuten. Bai, gizurra. Bueno. No, dakizu. Hori zain dute. Ez? Bueno, patata tortilla, bai, hori zain dute. Patata gabe. Nik isen. Bai, historialari ortodosuek hori zain dute. Bueno. Eta bestela entzun oroimen histerikoa, hortaz, aritu ginela bandela ez dakizten bat. Ez galdetu zezan genuen, baina esan zenuten. Bai, tortilla zarra da, bai. Iba, zube bakotzu toke hori. Zu batza, gauza batzutan oso sakona. Zupe bai, Bai, nire bakotu bai bakit. Baina beste batzutan oso motza zan, eustez, Zetan. Ez dakit, hor ikusi jo zure moztasuna. Osa, gai naiz ikusteko. Parizura be bai. Bai? Ja, eske nire hola naiz. Nik biena ikusteko. Bai, horrez hau zuen identifikota sentiu naiz. Ostia, bai. Bueno. Eta hobeto zer da, ukitia igual nivel baxo gauza konkretu batzutan, baina orokorra ez, hola. Inteligentzia da orokorra hobeto da. Inteligentzia zabala. Bai, eremu guztiak ukitzen dituena. Elinismoak hobesten du ez? Hobeto dela gauza bakar batean ona izatea, bizitza puta guztia hortan. Eta horrela irautza egin. Eta horrela alako jende asko izan, askotarikoak, baina bakoitza putu gamoa bere arluan. Eta listo orduan, ona baldin bazara txostenak idazten, txostenak ez eta gero, maritxulo bat zaela etxean, pues bueno, sorte txarra tokatu zaizu, ez? Orduan, zentzu orduan, leninismoa ez da oso osasuntxo, ez? Osa, zati, klaro, zu bakarrik ona baldin bazara gauza baten, oso desorekatu zara, ez? Pertsona ezela, o edo ez? Horrek, derrigortzen dutzu komunitatean bizitzera. Gero, besten beharra. Komunismoa, igual horti. Bitu, ondo, karrita, hori lotura hona da. Eta hori Lenin adoz dagoen honekin, Hor dago, kriogenizauta dago, ez? Moskuko plaza gorrixan. Bai, zoze bai, ez? Zoze bai, kriogenizauta ez, baina zoze bai. Zoze bai. Balsamo batean, ez? Da hor... Bai, azala, behan azala. Behan azala? Bai, ez da, bueno, bazke barrua ustuta dauka. Ustuta dauka? Arda, ez dago... Baina behan azala eta behan hileak badu zondion. Osa, altxatuko baliz, zombia. Simpsoneko kapituloa mesela. Bai. Iba, zentzu hortan, orduan komunismoa eta feminismoa ustargarria dira, interdependentzia ideiara guaz hortik, ez? Ja. Ostra, orduan, ze? Karen arteko beharra. Hori, zu etezia ez da hortik, Juan? Etezia. Bueno, etezia, tezi xumea. Jode, baina. Zure gauza hori. Baina, bateragarria dira, ez? Feminismoa eta sozialismoa.
Baina biak alaiak beharrezkoak. Hostia, hori kanta bada, ez? Hori ensaiauta, karriz, ez? Nik entregau dut lana eta bosteko bat jarteko eta pitxo. Bostetik. Bostetik bost. Nala, ez? Hola, baina nik uste dut, igual bi hortan goia zela, ez? Hola, gazte batzuk, en plan, bueno... Nola bide, debate absurdo hori, feminismoa, la socialismoa, ez? Ba, eske bain nolaz denez el gertatzen, ia zer, pues orduan alako hostieta zitzen mardugu, ez? Ja, ez dago... Zuk, hola, igarri oso... Ja, ez dakit nondi duan galdera, baina ja zart sentitzen ari naiz. Partido, ja. Osea, igarri oso epoka aspergarria badala iraganekoa, baino. Iraganekoa. Bai, aspergarri... Bueno, lehen hit gehiago zeuden. Ja. Eta saltza gehiago, sufrimendu gehiago, eztabaida gutxio, hori egia. Ja, akzio gehiago, igual. Ez da un feminismorik, ia. Ja, hori begaizki dago. A ver, ez gara etorri hona ez errapaitzera. Ez egoen antiespezismorik, ia. Eta Jakobino hau, o jakobinista, gozela dia? Jakobitak. Jakobitak ez zuten asko, Bai, baina gutxi, segurazki, ez? Gero... Bentsadiako baren ahotsa asko edatu da, ez? Hori, zuk behin irratzaile baten izan zen da, ni beha doz nau. Azkenengo urtetan pasadan gauza interesgarri xena dela Julian Jantzik konejori jarritako denuntzia. Izan leke. Asko labur biltzen dugu gure garaia. Ez dakigula ze garapena izan duen, por cierto. Agian bitu. Konejo... Eta que euskaraz badakin, baina agian itzin barko bonuke berarekin, ez... Ni pentsatzen nun hori, norbaitek esan zian, ni pentsatzen nun kontzertu horretan izan zala. Ke ba, si kantua da. Ez, beti. Beti. Ez pitxa horretik, noski. Ez dut kontzertu horretan bereziki hola esplaiatu inzala, eta igual 5 minutu behar buruz berbetan. Eta lagai nagusi izango zen Twitterra igo zela. Bai, hori da zulta. Ez da... Bestela... En fin, por cierto, puto amo musika eta zede gaela, horrekoan Euskal Herriko Joaldunen batzarra engenula herrian. Zu bai? Ni Joaldun naiz. Zu Joaldun eza? Bai. Baixea. Ez du pegatzen, baina, bai. Demostrau. Oain, bitu, hemen dakat sokaren zauriak. Beste ez dutu nuenez. Bai, hor ikusten gabitz, bena tripa ikusten dabil, eta... Txitxian. Alegia nintzen. Baina gero Herri genuen eta Herri Baskari aleitzeko karri genuen Andoni Jokiegi. Ostras! Nik nekan. Azuk etzegitzun? Osa, personaje azala eta interneten eta hori. Baina alako gaitasun, puto amaga, Ostras! Osa, gen egon zan 2 ordu jotzen, eta gelditu zan, osa, musika eta itzeen gabe, agian 4 aldiz gelditu zan. Alega, ordu erdiko kantak. Baina kanta erralde horretan sartzen zian, pues oize, Rammstein, gero Ramon Martikorena, gero salto Gatibu, horrena Risa ez de Matxin, gero Trindots, edo goin dela 100 urteko Siberuko kantan bat, tartian. Eta abotxa impresionante, gitarra nahi denzun, eta jende guztia eman da. Mendik, ratxe honetatik, ez dakizema baliozun, 6 pavo, zazpirean, bai, hor, bai... Horren boltan. Hobekien inbertitu dituguna Herri Baskari baten boltan. Ez que merketxu da, merketxu guztot. Dakon txutia eta dakon... Baina Donostiko lagunak esan dute, katxai godula. Bai. Ondo, Bai. Ezkor, inguruan basuen jentea esaten, mutikoa, igo katxia, esate tontuan egin zabitzen. Bai, ba. Eta, bueno, bai. Pasaiarra, bera. Ni oinoztiarra zarra. Eberak entzuten dago programa hau. Segurante ez, lasai. Ez du denborerik izango. Zubak ez memoria izango gizan honek. Kanta hori guztiak horitzeko eta ez dio denborerik emango lago txorretako. Venga, Izer, libre zara, sentitu azken. Ez que niri ben fitxak sartu nozta. Nor? Zer? Bai, Bai, bueno, guaretzan fitxak sartzia, baina inostan galdera bat zalda, noian nobixua zor berantzutea fanitzen. Eta fanzanean komunera, nobixua torrezean da zanostan. Barkatu baina hori, zure kompainerua da. Kompainerua? Betu, ze... Zanostan bai, eta bale. Eta fan izan?
Bueno, informazioa nahi zuen, bakarrik... Opa nintzen, ingen berba, baina ja beste tono baten. Vale, beto. Ja gai saldatu geben, ja. Musikaz. Oso tipo jatorra, eta... Bai. Beto. Zagotzu relazio itxia? Bai, printzipioz, bai. Beto, haien galdu duzu... Ja, tio. Filosofia irakasle izan beharrean, pues soinu teknikari. Ja, joske, harreman itxiak zer, bai, hoz. Igual ireki. Baina, gero hori da desmadre bat. Bueno, ireki eta gero ondo kudeatu... Ireki eta gero itxi. Ireki eta gero itxi. Harremana? Ireki batekin liau eta gero itxi. Bai, jendazko biken dago. Denbora eskatu liau eta herriro bueltau. Gela bat itxita usten baduzu, denbora luzez. Zer gertatzen da gela barrun. Usaina. Kargau egiten da ambientia. Kargatu seguro. Hautsa pilatzen azten da. Eta bat hiltzen bada, mamua hor gehatzen da. Aireatu behar da, eta gozaiek ez. Apunto igual xamurtasun taller batea, pixka praktikatzeko. Bai, ez da zarrera txarra. Jo, eta hola egin du sexua 3.0. Horin biu. Horregatik, baina horieteko praktikan jarri behar da, zebez? Horin biu udan gauzela, bero. Esan, plan, esko guakin, bai, udanen biu. Baina... Zuk zerako zu, horren inguruan esateko, Limar? Nik ez dut esaten, ez dut dena praktikatzen. Baina hori ez aldo zuin. Zer? 3.0 txortan, ez? Ez. Oin justo ustaian ikastaro bat zegoen sexualitate eta tantra eta holako movida bat. Baina justo... Tantra. Azte gukar hortan ezin dut. Nik joaten ez horra bakarrik berandu beteteko. Baina bide batez? Korrespontxal gisa. Zure tantra bilatu. Bai. Por cierto... Zertan datza, barkatu? Ez que 3.0, 2.0 erekiko aldea zin da? Bizarra. Sexu kontutan? Ze? Ez, baina 3.0 da beste programa bat egitea, ez? 3.0 Ez da salto kualitatibo bat. Txo, baina, zu zeurrotu zu hasi? Karo, ni pentsatzen non dugu, badago hain sexua 3.0. Ez hori da programia, ez que ingen bat .0, ja, sexua gratis. Edo bat, bai, hori, sexua gratis bat. Ni pentsatzen non, tipo, ja, garapen... Maia, bat .0 da, pues... Ezagutzen duguna. 2.0 galdu dut, eta 3.0, ja, pues, zango da... Kristona. Guk hemen ez dugu epaitzen, eta ez dugu zailkatzen sexu praktika, ez? Oro. Baina, badago jente baietz. BDSM da masokismoa eta sadismoa eta praktikatzen duten pertsonak. Sexua normal praktikatzen duten... BDSM? BDSM. Sexua normal praktikatzen dutenei bainilla egiten diete. Da, hola, epai, hola da, en plan, vainilla. O sea, en plan... Vainilla, ese tipo... Soso. Bai, Gatzabako? Bai. Eta hori dira, zapore... Eura dira, bai, o sea, en plan... Lau bolatako isotzea. Oreo, jo que sé, oreo, gero pitufuan guztoko beste gauza urdin bat, eta, bai, ez da. Ja. Hori, behin, entzunotzan neska batei oso gogoeta interesgarrixa, estilo, BDSM inguruan da, askotan, kasualidades, ez? Hor dago rol gauza, rol jokuak normalian, ez beti. Ez, kote heterosexualetan dominanti esaten dela gizona, eta sumizua emakumea. Surprise. Eta horrez ere, bueno, ondo dago BDSM-a, praktika, lo que sea. Baina, bademos olako harreman baten, heterosexuala, blin, lehenengo eta behin, ziurtatu, ez da buena gura zure bikotia dela, zure biostizia mutia. Hori ziurtatu, eta ja pein hori dako zura garbi, baina gure zuna egin. Bai. Ez que gizon asko dauz, ez que niri BDSM-a guztaik isa, eta ez taltzen dianak itzal horren barruan, eta gero... Baliatu hori... Arpiki asko dauzka, de ustez BDSM-a. Baina, BDSM-a oso ondoen markauta, zu praktika bat jo zune ez da boleo. Da, aurretiko oso ondo adostuta dau. Adosten da, ez? Bai. Zehazki. Bai. Sinatu gabe, baina, ez? Bai. Hori, zentzu hortan ondo neurtutako gauza dela deritzot ezagutu gabe. Aurritziak, oza... Agian, ostiatik ostiara badago aldia. Ez? Agian izarreko izate ba. Bueno, pare bat osti, baina, karo, ja ikusten duzuen karreria hartzen, eta... Eta horpegi aldatzen zaiola, tipo postasun...
Ebe, sanua, ondo, baina beti be sanua izan biako zan, aiz rol aldaketak egotia, ez? Bueno, gaur nire sumizua bizarzu, eta hola, ez? Nebil bat ez be, bikote harremanen barru. Bai, nik gaur entzun dudan movida da, bai, gizonei kostatu egiten zaigula sumizio rol horretan sartzera. Ez da, pixka bat, kauzke da, zaurgaritasunakin konektatzea, bai. Ja, bai. Gizonkeriarekin talka egiten dula. Bai, gizonkeri konkretu batek mintzet. Bai. Gizonkeriak aipatu ditugula, nik orain arte pixkat kritikatu egin dut mundu bat, gizonen abadena, baina ez bakar gizonena, emakumeak ere badaude, crossfiteroena. Ia asmatu. Crossfiteroena, eta gaur crossfiteroek, berai esker jan egin dut baskaria. Lekzio bat mandizute crossfiteroek? Bai, keston lekzioa monestei. Bizitza lekzioa, Hor ikusi dut, ni baino gehiago aldirela izan, segun ze gauzatan. Hori pasenekien biztaz bakarrik, ez? Bai, baina gaur ikusi dut ja praktikan, neukan taper bat, ez? Etxoz horregatik jodu beraien gana. A ver. Nola? Neukan termo bat, eta termo horren barruan neukan nola da hartabetza rusieraz? Greska neukan, ez? Baina egin du ustasun efektua, biglanan aurretik bezala. Eta ezin nuen irekin, nire palo. Baina ezin nuen irekin, eta izarrek ez. Izarrek ere ez du irekin. Panoramia zan, gauzen hemen pabelloi industrial baten lurren gazarria eta emarre bien saiaketan be termoa irekitzen. Eta ezin eben. Eta hori zan dago, ostras, hemen alboan dau garaje bat, nun crossfiteruak egotenean entrenexen. Eta banda bere eta perrakin crossfiteko lokalera. A ver, crossfitero bat, mesedes? Bai, eta... Eta horri hau, bam. Eta ireki. Eta atxikiarekin. Bai, sin más. Kosta zaio pixka bat azian. Bai, hostia, hor bere gizontasuna... Oso kolokan egon da. Zenoski gizona zan. Bai, gizona zan. Bai. Aurretik lehenengo emakume batena joan naiz, emakume bat zegoen, eta zu muskuluak dituzu, ez? Hola, ez tegize, baina pixkat zen gaztea eta oso lotxatuta bezala zegoen, eta egin dit... Baten da sin más, taper batekin, ez un muskuluak. Jesucristo, entonces ez un taper batekin. Begiekin egin ditu, bai, eta ondoko gizona señoratu bezala, eta ondoko gizona... Imaten zuen behan zehoz ez ezela. Irakaslia, hostiz. Claro. Eta ireki izu. Ireki egin ditu. Bueno, oso ondo. Bai. Pues bakizu zeinek ez dituen ateak ireki nahi. Seminariotako ateak ireki nahi. Irekurri duzua. Sexua sari ginela. Oen etorri zait. Papa progreak. Aita santu progreak. Entzun diozu esan duen. Horrekan bilera bat egin zuen bera bezalako besteekin. Bueno, bera bezalakorik ez dago. Baina bera izan nahi dutenekin. Hori da. Italian. Eta hor komentatu zuten homosexuala mintegitara sartzen ez zituztela utziko. Hori albiste balitz. Bera horretan. Eta orduan aita santuak esan zuen ez zituztela homosexualak mintegitara sartzen utziko, marikoneria handia egia zegolako ja da. Hor barruan. Bai? Hitz hori italieraz espreski esan da. Bai, Bai, pizka bai. Hori beti ez? Komentutan da, emakume bizan dizu. Nik uste, albiste izan dela nola esan duen. Ez inorez darritu bere horretan, ez? Bai. Hola. Eta baskamen askatu du gero. Agian, norbait mindu bada. Marikon... Baina, ondela urte batzuk, etzanen famosua abioi baten barruan, zeruan, zegoen. Bai, papaiet. Bai, hori holako baten esatiatik zeruan denendako lekua zegoela homosexualak barne, eta ez dakit. Homosexualak barne. Ja, izan leke. Bai, ez? Ba, ez que proge, baina hoi pizkate ez, hola, txamarrarekin pizkate ikutzen bezo larrara, eta atzen da barruko... barruan daramaten pederazta txikilla. Eta... Eta bai. Aita santuari zezkio gustatzen. Osea, gehiagi dago lazateu. Ostras, ba... Eta kizien den neure egokia. San Agustin da honik eukie baina euren roiuak, San Agustin? San Agustin. Santua? Bai. Eukien iponak bai, ez? Iponako Agustin. Nik ipona ez din. Zer ipona? Bai, Afrikako, osea, bueno, igual dau. Horrek eukieben jaleo bat, orroio bat, mutiko bat egin uste dut umetan, gaztetan.
Bai? Bai. Baina gero ja kristianismora konbertiu zen eta... Ja, gero ja umeak ja gustatzen zizazkin. Ja, hombre, hori Grezia klasiko normala zen, ez? Irakasleak distipuluakin, Sokratesek ligauen Platonekin, eta Platonen txikitsua. Bai? Platonek ez esan hori, a ver, alako albiste batez, eman nola beste tipo... Bai, baina hori normala zen. Txoine San Agustin ez da Grezia klasikoa, baina bueno, barkatu. Ez? Mediebala san. Ez? Ni joan naiz Grezia klasikora. Ni joan naiz San Agustin garaian igualetan normala, baina joan naiz garai batera nun normala zen. Gizonen artean, eta irakasle, ikasle, eta maila aristokrata, maila, ez? Osea, bai, diruakin. Hor normala zen. Esklabokin. Eta nola ligatu egiten zuten irakasleek, berain ikasleekin, gizonekin, ligatu eta kortejo antzeakoa zegoen, eta... eta gero erlazio sexualak... Bai, hori seguru, baina hori totalmente historiko da, Baina zan oso rollo... Bai, hori... Platon da... Zuzartu, a ver, Sokratesen distipulo izan zen Platon, Platonena ez teki Aristoteles etzan izan, Aristotelesena gero Alejandro Magnolako movida bat, eta, bueno, peina horren artean, hor egon zen... Poemak eta dena dauze. A ver, Platon da Sokrates, nik da gitela etzien lehau. Baina Platon liau zen... Asakokin da Sokrates bat, ez bueno, Albiziades, dako poema famoso bat, gazte batek Sokrates idatzitzen en plan behatik enamorautat ez dakiz. Gazte bat, en plan, gaur egungo, ez dakiz, futbolari, jokalari bat zengo zena. Crossfitero bat. Grezia klasikoko crossfiteroa. Herakles. Albiziades. Baina, harreman horri zian bebaita oso rollo txungua, eta oso boteria zegoen tartean. Ze beti zan, viejo bat, gaztetxo batekin. Irakasteko. Eta, harreman sexuala beti zan pasibua, zan gaztetxua. Bai, hori da, bai. Jota rollo txungua. Baina, a ber, ikasle, ja horre jerarkia, Ja, hori da. Ez dakotu zetan sexua praktiko jerarkia bat egoteko... Ez, baina zala oso harreman espezifikoa. Bai. Bikote homosexualak. Bai, ez que horra adibidez, Michel Foucault berba ino, horrek idatzi duen sexualideen historiaren inguruan, eta adibide mugan Grezia klasikoa jartzen dago, esateko homosexualitatea ez dela existitzen. Hau da, nola esateko diskurso badala, kategoria badala, baina gero horren, nola ez dela gauza bat, eraikitako gauza badala diskursiboki. Existitzen diak gizonagatik erakarrita, eta holako mobiak eta hor Greziako mobiak eta kontatzen dugu pixka konparazio bezala, eta gara hortan adibidez homosexual hitzatzen existitzen, baina gizona lehiatzen ziren gizonekin. Ja. Natul. Zuen ustez, etorkezuna, ez da pikin bat, generua pikin bat diluitzen fango dela, eta generua diluitu ala... Ba, horrokan aipatu zenun, ez? Hori ikusten duzula. Bai? Bai. Eta hori, danok, bisexualako ez, baina, bai, ez? Ja, nik ez doi gusten. Ez, nire palo. Non ikusten duzu, zintzu dia santzuak? Generua badabil diluitzen, ez? Aportxe bat. Gene. Bai. Eta generua diluitu ala, ez bat. Bai, Adibidez. Orientazio sexuala be diluitzen fango da, poliki. Ja. Ez, tozu ez da. Nik ez doi gusten. Zuzatiro sexuala? Ez, que boin justo investigatzen hasi naiz, mobide horreik. Zu sinistuta zaudenen hortan, esartu Twitterren. Eta gero, itzengo du. Nik mutxikeria bat ekarri dut. Ezin maz tontokisa bada, baina zuek bakizue Donostia itzan hundi autorren, ozer esan irauen Donostiak. Ozer esan gura da, zuen ustez? Ostia, Elisako ostia. Ez? Este, nik uste hori banekila, Bai. Joan zait. Ostia, uskia... Esan gura, literalki, baina literalki... San Sebastián. Don. Don? Gede grazia iroazten. San Sebastián gure besan. Ostia. Ze ondo. Horregatia da, San Sebastián da hostia. Sebastián da hostia. Es que san eta santa da estilo don, deuna, donea, no sé qué. Don hortik. Done. Pero, hasiera baten itxura danez ala Don Sebastián, eta Don Bastián, Donastian, Donastia, Donostia. Bai, hola. Horregatik euskarazko jatorezko hitza da, irutxulo. Bai. Irutxulo? Bai. Diotenez. Horregatik ditzen da, irutxuloko hitza. Iru playa dako lako? O irutxulo. O iruztulo.
Nundako iruzulo. Ez dakit hori bilatu. Horren metruan abadako. Bai, hori da. Zatoztu lopidia. Iruzulo. Jo, Bueno. Sexo sari ginela, topate... Bai, usten xeko. Oguleiken da. Bai, oguleiken igartzen da. Baina, nik azetari bezala, ni albiste dagoten naiz. Ni asetiko era bat, noski. Harrapatu dutela garbiketako langile bat, Unibertsitate Konplutenseko hori Madrilen dago. Albaitaritza arloan, ospitalean. Han ingresatuta zegoen aguntza batekin txortan. Ingresatuta? Gaizki zegoen aguntza gaizua. Eta orduan, hango ikasle bat pasatu zen, eta testualki jasotzen du albisteak, ikusi zunen langilea, garbiketako langilea, jarrera arraroak egiten, hospitalaratutako animaliarekin, orduan kezkatzen hasi zela. Eta gero, jakin zuten, hospitalaz gain beste gauzatzuk ere garbitzen zituela langileak. Ja. Eta hauntza, ondo? Hauntza ondo, azterketak egin dizkiote, eta, jakiteko ia benetan zegiten nahi zen garbiketako langilea. Hora, hauntza ondo baldin bau, berez? Ja. Ondo. Eta honen alderik honena da, non irakurri duen albiste hau? Diario de Noticias de Navarra. Ostras. Eta zetezu. Que Navarran bai. Oso Nafarra, izango da, ez dakit pedofilia ez noa da. Zoofiliarekin zela dakaten. Baina klipbaitaren kulturak harrapatu baitu. Eta gero horrekin lotuta, eske gaur zen dena sexualizatuta, baina ez dakit horrenik asko laguntzen duen. Bueno, agian bai. Agian badu inkluso hon esan daiteke. Barrabiletan, bai. Ere, hobeto esan da, topatu dituzte mikroplastikoak. Joder. You know mikroplastikoak zer dien? Total, jarri diela batzuk, hori bai burutu bazaizkizu, baina burutu bazaiztu ideia, baina ikerlari batzuk esan zuten guazen pertsonak eta txakurrak, ez dakiz erratik, txakurren testikuluak aztertzera. Eta topatu dituzte, 123 mikrogramo plastiko txakurretan, eta gizakitan 328. Oin dela 6 azpilabete, gizakien maila zan 126, alegia. Potolduz eskigu 3 aldiz, barrabilak mikroplastikotan. Eta dazkagu, orain zuri begira ez daizut, Kevin, zuta bio dazkagu hortxe sartuta. Nola gitu? Polimeroa. Polivinil klororoa. Hori ez dakiz, baina PVC da hori. Nola gitu nire kotela hori? Bueno, segurazki aukeren gatik, eta kasun arpegi gatik. Hori zizan animarre, ez dela fangoako basulo batera bizkia. Nailona. Acrolonitro, butidaeno, estironeo, ABS, ez dakiz, nailona ere bai, gizakientan, eta PVC-a, urren ez urren. Alegia, gauzei guztiak, zure bi bolatxo enguretzen duen sakutan, bilduta dazkaztu, konpartitzeko prest. Eta haien ikerketaren ondorio da, agian izan zitekela horregatik, zergatik ari garen, antzutzen. Gero da gehiago. Jentea arazoa dugutzen da bil, ez? Asako. Bai. Asako jente, ez? Zaten da, 3 bat ja laguntza bitartez. Wow. Nola baiteko laguntzaren bat. Eta ugaltzeko. Frustrazio asko dago, ez? Frustrazio eta tratamendua emakumin dago jota txungoa da. Bai? Bai. Eta erruduntasuna dago, bai, ez? Baina, bai. A ber, ez da betiko tema ona ekartzeatik, baina Brad Pitt edako pelikula bat honen inguruan. Angelina Jolekin batea, bai. Bai da, bikoteo fatnela Mediterraneora eta euren artean roioa dauz, eta bukaeran ez gura esprobilerrekin, baina bukaeran komoko mobidia. Baina hori da mobidia. Bai, ezin dela burun gatu. Vale, bueno. Total, hiltzen garenean, konteinen marroira, ala horira. Nara bota behar dugu. Oso ona. Kevin? Ostia, hori galdera oso ona. Satika. Bueno, bai, beriztu egin behar. Azesatekoarekin egiten dugun bezala. Hoi, mikroplastikoa beriztea badaka bere lana, Bueno, berizketa oso mikromaiakoa. Arrazista banitz esango nuke hori txinatarren lana da. Baina zela etzaren... Ez nuke esango. Hori da. Hori da.
Que, por cierto, zatikatzea gorputza, bueno, errezaten da, baina goen dela esasko lagun bat laten aitari moztu behar izan zioten, hanka. Eta gero, hospitalak behartzen zaitu, hanka ez, txon. Edo hankanen zatitxo bat, edo behatzak, ez dakit. Total. Bueno, ez dakiz eta mainetakoa, baina esan, hola, urda espiko oso bat, hola, bezala, ez? Ezin duzu, karo, zeitezu gero horrekin. Ja. Orduan, behartzen zaituzte, inzineratzera. Erretzea. Ez dakizen bat, zenbat. Eta nahi duzu jan, imaginau. 800 pavo. Baina zerbitzu hori eurak kudeatzen. Bai. Eta zu nahi duzu zuranka jan, imaginau. Ni jati aurro nahi. Bueno, eskutuan. Baina zerbitzu hori eurak kudeatzen dago, ez? Ja, behin ordenduta. Pakete bat. Ez, hori uste dut ez zutela ikusi. Baina, karo, torri zen eskandalizauta, bueno, jo que se, botako zion, gero, non baiten. Ja, Benetan. Bai. Joder, gentia placentia jaten dago, adibidez. Umi euki eta placentia jan. Bai, hori egia da, ni eskutan izan nun janez, baina... Placentia? Una tortilla bat egin da dola, ez? Porque bere horretan, hori baina gauza zatarra horik ez doa, eh? Nik ezagutut jentea sumoetan. Bueno. Zatitxoak egin kongelatu, eta poliki, noizan behin, irabiatu beste gauza batzukin. Izoztu, eta gero etara zatitxoak, eta gero irabiatu beste gauza batzukin sumo formatuan, eta hori eran. Eta kriston txutea omen da, Gizonentzat kriston txutea hormona asuntuatik edola. Bai. Bueno, ez da nik hori esan zidan behin. Placenta bat da estilo, nik ikusiak bat ola, baina zabalduta, eta da estilo metro karratu batekoa, Ja, bai, ez? Bai. Haundixa da. Testuri eza, gibela nantzago zoz imaginatzea honik? Finaua, eta da bi alde dako, alde bat eta bestia diferentia dira. Kauz, zu erizein eza? Claro, bai. Hori ere bai, Kauz, zu bakitza honen inguruan? Eskutan ekutxa dagot placenta dola zabaldik. Bai. Eta janda ez? Ez. Jango zuen? Buruzu ama izan? Ez da gehi, zuk? Nik gaita bai. Bai, nik ez da gehi. Zu ez ditzu? Zilegi da, mundu entera umiak ekartia. Zuztu eso? Zesa, neo maltu zenea? Zer da Mario? Principios... Zenba gara ja? A ber, behiratu azken estadistikak? Azken estadistikak arabera, 8.000 eta 1.000.000. 8.000 Mas gutxi gara. Claro, inork ez ditu zenbatu. 8.000 eta 1 gara? Seguramente gutxi baina. Zeba? Gertu datzen. Bueno, jala esain beste pasatu ginelako 8.000 ez da egite. Baina, bueno, hortik, Baina hori estemazia dira, danak. Estemazia dira, danak. Bai, hori da. India naiz, orain munduko herrialde populatu duna, hemen eman genuen albistea, azken orduko albistea eman genuen hemen, Txinaren gainetik jarri zanean, baina dena zena estimazia, inork ez ditu indiar guztiak zenbatu. Inor ez da jartzen hortan, ez? Ez, ez da txinatar bat ere ez dut jarri hortan, ez? Bueno, borduan, ez que igual ez da gola, igual 1.000.000 gara, bakarrik. Bueno. Da, pizka gehiago. Eta klima aldaketan... Alegia, horregatik ez dakit munduak berduena baote dan izar txiki bat. Nire alde hortatik ez dut buru asko jaten, zuko egiten mozu bat edo bi, oza, bi eukitza, ikauzat. Jozu mantendu, zibilizazioa. Eta bat eukitza gutxitu. Bueno, bi pertsonak bat sortzen dago. Euskal Herrian bi, pasatu zala desente, da bat koma... Zema zen? Bat koma iru, bat koma bi, hau inburu zain ez da egit. Estadistikak izan dutena? Bai, bataz beste, gaur egun bat koma gutxi. Beraz, bi, jarri zara superpoblatzen atletikek eta realak eta horiek eskertuko dizute, haien arrobia ere txikitzen hori da, orduan behar dute batezen mutilak, gero gola sartzeko, baina hortik aurrera. Baratza, behar beste baratza ez dakau, hemen. Baina, klima aldaketa eta ezotze buru jana muten, hola umiak eta ze mundu zagutuko da eta. Buru jana? Bai, osea, igual apokalipsia etorriko gara mendi. Ni sentitzen den dire semean gati, baina... Bai, bueno. Baina, apokalipsian kontua da oso... Eskuindarra. Oso eskuindarra da, Bai, oso eskuindarra, negazionista bida geixenak. Oso, klima aldaketan. Baina, bueno. Ez baina nahi izan... Apokaliptia... Oso modan dago. Bai. Munduen amaiera... Ez dago zer eginik... Bai. Distopia, dana serieak eta pelikulak distopikoak, eta noiz adertuko pelikula bat, oso en plan komunismo perfecto bat
Bai, komunismo ditu gabe, Hollywood ez dio eskatuko komunismoa jartzea, baina zoze, ez? Zoze askatzaile haula, en plan... Ja, total. Bestera batera. Hori da. Esperantzia dago. Bai, en plan... Bueno, bestera batera, obea. Basparea berena kopiatzen diguten ideia, eta bain nik eta okerra baden zera, porque hortan jaioa dira. Ni behin bateri esan nion, emakume bati esan nion, nik aita nahi dut izan, eta esan ziren egoista nintzela. Ez que hori da mobidea. Berez, kolektiboki... Eta esagutu nuen beste emakume bat, esaten zuela umeak ez eukitzea egoista izatea zela. Hori ez. Ba, izatik, zuk ez dituzu umeak, orduan libratu egiten zara zaintza horretatik, eta orduan bizitzara zure individualtasunean nahi duzune egiten bezala, ez? Eta orduan, nik bi iritzi horrek, batek esaten du, bata eta besteak kontrakoa, eta horrenik esaten du, hemen ze... Bigarrena txebekoa zan, eta oldartzenen teoria oso barneatuta zekan, eta orduan aldarrikatzen duena da, sufrimenduaren sozializazioa. Total. Bera nahi du, bera bezala, gainerako guztiek sufri dezaten. Zango zituen bi ume espitoso. Lo egiten ez dutenak, eta zea, eta zango zuen putakumea, bitu ze posi dago nor bere bokata jaten bankuan, oinetin horrez eta pipa jaten, eta zango zuen kabroia, nolabait izorretu behar diote eguna. Orduan, proiekzio bazen, ez? Baina, eta lehengoaren etzen proiekzioa, nik usto ez. Ez da hor ekologista zenta. Ekologista. Antinatalista. Eta orduan, beak ez zuen nahi, eta gau gaina feminista. Eta bakitzu, feminista batzuk daukaten rollo da, en plan... Igual bakitzein dan, oinatikoa. Bale, igual daukez. Bideos grabatzen azten garenean. Orduan da, en plan, maternidaderi ez ez, zatik bestela hori esklabutza ez dakize bakize, eta orduan, Normalean peina hori izaten da hori, esan duzuna zuk amargauta dauzen gurasuak izaten dira normalean, diskurtzoriak oinak. Ez, al revés, barkatu, Ez, horti pasa direnek, nahi dutena da, zuek ere, horti pasatzea. Baina, gauza bat, egisa da, aitatxismoa eta matxismoa, dala, erostia boleto asko, inungo garantia bari, Zegian bildegitik salto bat ikia parakaidaz batik analizatu ondo urten doga ezkio. Bueno. Otomolan jokatu bi boleto, ez da gizu ze urtengo. Ez da pitxin bat. Normalean da ez gehiago duzulako gehiagi pentsatzen, eta eskalkintasunak da espezie honen garapenerako giltza nagusia. Noa kobazulo honetan sartzera, seguro ez zer guapa topatzen du bala eta hola, ez? Zu kobazulo saleza dela. Zo zer mugitzen gaitu eta hau berdina, zengo dutume bat baina, hola, hemen telebizte ikusten dugu, zei de jona. Gero, ja. Eta gunean atzera martxarik, zatezu, bueno, baina, Kevin, zu aurrera, eh? Aurrera, beti. Vale. Gero eta oinati argeio izan, mundu hau divertigarriago izango da. Hori da garbi dakadan gauza bakarra. Hori asunto objektiboa da, ez? Objektiboa da. Bai. Bale, baina orduan, nik ez du nahi adoptatu inor. Osa, nire dut bikote baten baitan, ez? Eta orduan, baina ez dukat bikoteik, ez? Bikote eta dozioa batera garria dira, eh? Bai, bikote eta dozioa, nire dut bikotea eta nire ume propio. Oize, egoizte izatea? Jabetzaren zentzu klasikoa, ez? Bai, zentzu hortan klasikoa, naiz. Egoizte petxasat igual proiektekia ja umia bea, ez tekizu. Ez mitiko esaten dagoenak, eskenik semia guret. Jendia, aitxa zeinama, aurdunaldi izan ziarta, jendia esaten dagoena, negurot seme bat, edo alaba bat. Ez? Hori argita garbi. Proiektiken daue, seme bat eta laba bat. Esaten bat daue, ligurot seme bat, ez daue pentsaien marikoi baten, ostakize, o nespia. Ez da como futbolista, blin, ez? Proiektiken zabitzor... Momentuak. Movida txungoa. Torten zeskizu, ez? Nina gomen hor bezarko eta bere erdilo eta ondo men jarrita. Ez duzu ikusten goizeko irutan, zure txeko oe guztitan pixa eginda gero. Zulo ingabe. Lo ezitxana oso txungoa da. Oso polita, hori, bai. Ez da kalotulari gau pasakin, Baspare. Haberia alde honetik ikusi hartu zuen. Eta ikuspuntu politiko batetik bai, jente gehiago dago eskerrean neomaltusianoa, hau da, esan duena hemen,
populazio hori muga jarri behar zaio, eta orduan ez dugu euki behar umea, eta eskuinan ez. Eta orduan, ikuspuntu politiko batetik behar, netzat, umea zeukitia da en plan, da, nire mobia justifikatzeko, baina da en plan, orduan ireutza zela ingo dugu, bakarrik eskuineko eukitin modu. Borroka demografiko irlandesa bezala. Hori da. Hori da nire burua justifikatzeko erosi nuen lehendaiziko argudioa. A ver, garatu hori, a ver. Hoize ba, zuka, ointxe bertan ederki azaldu duzuna. Zeitu dute eskuindarra. Txia bezala, erreproduzitu zen, gero ordintzen diote, Ego Amerikar bati, lan emakume bati, beraien lan zikin guztiak iteko, erreza daumea bezala, eta uposekoak ordade untxia bezala leku guztitatik ugaltzen. Gu aldiz. Zen beste, baina orduan zen behar dugu. Aile baino gehiago izan, jake ditu Irlandan. Lehen gutxi honga ziren, Ipar Irlandan. Zer egin zuten hor? Ugaldu? Txortan egin kondori gabe lepo. Eta bai, katoliko. Errepublikarrak, lengua katolikoa dena, gaur egun iaia pares pare da. Traka, venga, lau, bost, pam. Bat gerrarako, beste hiru, bat apaisa eta beste bia tontoa. Venga, baina tira, pom. Hola ze? Baina denak irlandesak. Ez unionistak. Ostra, Euskal Herrixan be, ez dut... Horrean jodido dago. Konkistartean dago, hor tontotu iten dira danak, izan espainola euskaldun. Hor zaiagoa da. Gero eta gehiago izateak ez dizu bermatzen... Pues nondik atako zeskizun. Oinak, era gehiago da kasu, zure kasuan, ez dakit. Nez kasuan ze? Zein gulkatuko zenien, bai ala bai, ia ziur. Ia ziur? Euskal Herrixan... Bueno, ezin dutenean pentsatu bizkuntza. Hasierak urtetan menta, gero pasado ingo dute eta erdera zirtuko dira barra, baina 6-7 urte sortzi, Euskaldun peto-petoak izango dira. Joango zara horti, beto ez Euskalduna dira. Gero ya. Hortik aurrera ya, pues, seme bat de... Genero apurketa oso zeia dago. Altxatzu urten seme bat ola bat guztiz kontrakoa, ez? Zure... Guztiz... Guala guztiz, Bueno... Nik uste eskuinetik eskerrera, badago adiz, etan, bazien, bera eta pikola zirenak, edo domaderoak. Eta hori bai, hori posiblea. Posible da, eta inkluso ez dut baliatu zutela informazioa lortzeko. Bai. Nik ezagutzu bai jente anarkista? Behan gurasua konservadore dirudun eta, kao, semia bai. Hori horla asko pasaien da, zile gurasua zorrotzak izan baina konservadoria eta ego semia labakola urtetia. Rebela huien zara, eta emuten duzuela anarkistia, baina ez za anarkistia. Zuzeu gurasuan kontra eta horretako inza anarkistia. Nero kontrara ez da aino ikua, ez? Gurasuak euki hola bastante... progres. Imaginatu, gertatuko da, ez da aquí. Semea atatzen zaizula epaile, edo publizista, mandiketako erra badena. Edo alaba atatzen zaizu, crossfitera funtzionaria. Edo... Bueno, a ver, taper batzuk egiteko... Hoxe, bai, hori bai. Hortako? Hori bai. Zuk zer? Nola ematen diozu bolta horri ja, edade hortan. Ja, alperri da, ez dut zara inor. Desfasauta on bizardun bat. Eta listo. Etorkizuneko semealak zela izango dira. Etorkizunekoak beste batenak. Sabes, ondala 20 urte, pentsa ezin zan alaba bat, ez crossfitera urtetia. Ja, horre egun gertatzen ari da. Ba, izango zituzten. Zemendik 20 urtetera, ze movida ongo da hor. Beste movida. Beste bat, bai, eta teknologien relazionatutako movida, azpikultura, nicho konkretu bateko... Bitu, eskolako lanak egiteko adimen artifiziala erabiltzen du DBH-ko ikasleen erdiak. Hora puntatu dut hortik. Total, pues agian... Etorkizuneko ikasleak ez dute, ez ikasle seme alabek ez dute gurasoan beharrik. Ja. Binazita. Badago, ikusi duzu, badago panpin moduko bat. Izango da, tipo naia hori, etxebilduko mierda hori. Imaginatu gola, baina haien metros dikoa eta hola. Eta da, inteligentzia artifiziala sortutako, sortzireun pago, por cierto. Baina balio duguna, sortzaien arabera,
inteligentzia emozionala lantzeko umearekin. Vale. Vale. Bueno, horren garapena, ja, baina gizakia zein. Segi. Jarri zu. Jarri zu? Lau ordu egunero umeakin. Zu bakitzu? Emozioak, hori... Baina egunero, Adimen hori bakotzuzuk. Ja, robot bat, torri burura, ez da bosor, bai, azterketak, dauztarteko, eta teknologia ere bai. Bai. Unedeko azkenengo azterketan, toko izaten aldamenean tipo bat, estilo, 40 piku urteko bat, pinganillo batekin esamina. Oso, ona. Hori klasiko bada. Klasiko da, baina san... Gure garaian ez egolako pinganillo hori bestela. Baina san gauzat oso inkomodua. Zer? Zuretzat? Entzun nik esan. Aprobetsatu. Gela bat enormia, kristona, 200 pertsona bertan, eta de repente noizian behintu zela, irrati bat fondo zela. Hori. Eta tipua egiten ezkoen erloju raro bat, eta hortik berba, bai. Eta gero kontestazio beste batena. Eta irakasles egon Candy Crushen jolazten? Irakaslea entera usan, eske zan hain deskaraua. Berdin diola. Bai, ibilizan gure inguruan buelta asko emanez, emuten presinua sartzeko maura tipuari. Baina ez otzan ez errezan, baina gauzat oso... Ba, beda nagusi. Eta hori adimen artifiziali gabe. Norbait egongo zen bestaldean txibatzen, ez? Bai, elkarrizketatzeko. Erabilia duzu, txat, GPT. Aurreko astian lehenengo aldiz. Bai? Zetako? Testu bat berdina esateko beste modu batera. Bai, plagiatzen ebien gauza bat. Eta orduan, esan hau beste modu batera. Eta? Bueno, bai egin zuen, baina, egin zuen, bai, sin más. Claro, kontutan izan, herritarron eskutan, zema denbora darama honek. Urte bete? 2 urte? Zemat urte? Eta, ni oinaz, enteatu nahiz? Oso gutxi. Beraz, irudikatu hemendik 20 urtetara, hor dago pastela, ez? Keston pastela. Ja bado bideo batzuk flipanteak, oso gopoak. Bideoak? Claro, zuk egin zenion bezala, galderaren bat edo aginduren bat, txat GPT-ni, pues bado beste aplikazio batzuk, ez duzuna jarria zuk Kevin, Japoniako Fuji sumendiaren azpian 8 geizekin batera, 8 geizak Kevin hartuta eskutan, flamenkoa dantzatzen bitartean, eta inguruko japoniar guztiak arroza loreak botatzen dizkigutela. Eta hortik ze bideoklip bat? Bideoklip bat, HD-en flipatzen duzu. Baizeai. Agian, karo, Kevin aldagaia ez da oso nazi harteko, eta orduan irudikatzen, agian zai esango zen, agertuko zen Kevin Slater, ez den ditzen Kevin, baina beste guztia bai. Orduan etortu zuenan pelikulak egingo dira horrela, ez? Badira. Zela badirela. Badirela. Pelikulak? Pelikula osoak agian ez, porque agian lan gehiago daka hori egitea zuzenean grabatzea baino, baina pelikula ezagun edo serie ezagun batzuk, zati batzuk grabatuta daude horrekin. Bai, eta esaten daue gainera, pelikulako zorik, seriak bai, eta gainera, alkozula zuk personalizau. Abez, ikusi superhorre bat pelikula zure mozuakin, zure horpegixakin. Eta, alkozula personalizau da, niguro nire horpegixakin, oinatin, Batmanen pelikula dago. Eta pornora eraman da. Eta hola opariak alko dira, orduan, ni zuri oparitzen dizut peli bat, eta zuza protagonista taula, ez? Opari bezala. Bueno, oparia, ez dakit, ezkoi momentuan ningo gotzu etorkizunien. Bai. Orduan ez da oparia. Claro, momentu batetik aurrera ja ez desango, ez? Bezal zer berezia, ja esango da, behitu. Pagau miako zu, plan Netflix hola, 2 euro amarro egian. Eta listo. Bueno, ikusiko da. Bueno, lagunak, 2 minutu, nahi basu azken alegatua bota, hausea momentua, Ez dakiz zertaz hitz egin dugun ganoraz, baina... Ni justo Europako Parlamentuko movida nahi dunakarri, hor kriston totxua dau. Kriston totxua. Egon nahi ze ikertzen, horko alderdi politiko orkesten dianak emendik, eta, bueno, igual burrengo baterak utziko duz. Bueno, orduan ja emaitzak izango ditugu, Ja, bai. Laburki esan, Eimar. Laburki? Jode, bai. Ni faningo nahiz, hor dago... Baina, jendeari importatuko zaio. Ez dakit, daude 3 alderdi komunista, dibes. Bai? Europa osoan?
Nahi bakarrik uste de Espainiako diala, Guto espainol. Gero dauz feminista batzuk, nahi dutela kongresura, Juan. Feminista kongresura, alderdia. Horrela? Bai. Frente Obrero dago, fascistak emate dutenak, bai, da eskertiar fascista bezala, bai? Bai? Eman eta jaso, bai, biak. Frente Obrero. Jode, flipas, bai, egon naiz kotillatzen. Crossfiteroak. Jode, bai. Puztuak. Bai, ez dakit, hola gauzak. Gero betiko gauza daude, bai, baina gauza raroak ere badaude, baina hori komentatuko dugu rengon. Vale. Izar, zer? Agur. Bitu, tornar bat ingo du, zuzenian martxa ingo du. Enazaz? Animia. Hala. Izar. Hau bai dela saio bat iztea, Eta gero zen nahi duzu, kobratzia, normal nahi duzu? Normal kobratzia? Bueno, pues, orain ja bai tein dezakegu futbolaz. Bai. Vale, bueno, hitz egin dezakegu, baina... Baina ez, esango. Nik uste... Ostia, gauza pilo bat utzi ditugu, berriro, eske, zuekin, claro, azten gara txorta kontuta zizketan, eta izarre jartezkio alako gaiak, eta zein dugu Perro Sánchezen inguran, Palestina zizteekin, eta benetan jendearik eskatzen dizkio gauzetaz. Edo Ipar Korea, tio, hori, ikusizu, Ipar Koreakoa? Ez. Pikatu dela ego, bakizu, Korea ona eta Korea txarra daudela. Bai. Korea ona da Kim Jong-un o Kim Jong-il. Bai. Pues horiek esasetu dira egoaldekoekin eta orduan biali dizkiete. Bada Euskal Herrian, borrokan molden inguruko eztabaida. Bai. Pues apuntatu da. Vale. Biali dizkiete 200 pusika. Berez ez dira pusika, dira bi pusika, imaginatu barrabil parea, mikroplastikos betiak. Bai. Pues, baina handian diakola. Bai. Joan behar dira kilometro batzuk batetik bestera. Baina, Eta bi barrabil hoien azpian, lotzen direna globetzen den lekuan, hor, beste boltsa moduko bat. Boltsa moduko horretan, zaborra eta mugrea. Eskoriatza. Bai? Bua, eta hori ze, opari bezala? Berreun. Opari bezala. Osa da, orduan, simbolikoa da, ez? Da zerbait simbolikoa bezala? Oso simbolikoa, bai. Batez ere, batetze dizutenean zaborra horpeira. Baina gero, askatu egiten eta zaborra? Bai, dago programatuta, agur izar. Dago programatuta, alako motor edo goztiaren batekin, brrrr jun, eta ja... Da, tora, mierda euria. Buah. Kakafesta. Bueno, eta alako albiste politak eman da gero, badakizu, herri mugimenda, hor dakazute beste kinta mota bat, adibidez Jaurlaritza eta Israelen arteko konplizitatea salatzeko, pues, bestekin. Aujurianea araño heldu daitezken pusik hauek, edo kaf lantegi barruan, edo, bueno, zuek aztertu. Listo, ez? Bai. Ordu bete dana mago, hemen... Neiko egin du? Tonto nahiten. Pues nik egarri dut, Aira taldea, segurazki zautzen? Ni de palo. Ipar Koreakoa bezala, gure Ipar Euskal Herriko jende ona, ikusten duzu goizean kanta puska, eta luzea, zeke aguantatzen baduzua maiera artea, artistak. Agur, eta... Ikusten duzu goizean argia hasten denean menditxo baten gainean menditxo baten gainean etxe tipillo hain zintxuri bat lau haitz ondoren erdian
txuri bat atean. Iturriño bat aldean. Han bizi naiz libakean. Han bizi naiz libakean. Naiz ez den gaztelua. Maite dut nik sorlegua. Maite, maite